zatikien biderketa eta zatiketa ikusiko dugu. Bueno, hasiko gara biderketarekin. Zatikiak biderkatu nahi ditugunean prozedura oso sinplea da. Bakar-bakarrik biderkatu behar ditugu. Goiko partean ditugun zenbakiak, hori da, zenbakitzaileak, 2 bider 5 eta goiko partean idatzi, 2 bider 5, eta izendatzaileak, 9 eta 7, biderkatu, 9 bider 7. Orduan, 2 bider 5, 10, 9 bider 7, 63. Simplifikatu albadira, simplifikatuko genituzke, baina kasu honetan, ezin dira simplifikatu eta modu horretan utziko dugu emaitza. Zer gertatzen da zenbaki bat daukadanean eta zatiki batekin biderkatu nahi dudanean? Hobeto ikusteko lehen aipatu dugun araua, idatzi aldugu 3 zenbakia zatiki moduan. Zelan? Zati bat idatziz. 3, zati bat, denez 3, orduan berdin dio idaztea 3 zati bat edo 3. Eta modu horretan aplikatuko dugu lehengo araua. 3 bider 8, 24. Eta 1 bider 5 izendatzailean. Hau ezin da simplifikatu, orduan hauxe izango da emaitza. 24 5. Hirugarren kasuan, biderkatuko ditugu zenbakitzaileak 8 bider 7 56 eta izendatzaileak biderkatuko ditugu 9 bider 2 18. Kasu honetan, zenbaki biak dira bikoitiak. Horrek esan nahi du, goikoa zati 2 egin aldut eta bekoa zati 2 egin aldut. Eta modu horretan lortuko dudan zatikia izango da aurrekoaren baliokidea, baina zenbaki apurtxu bat txikiagoekin. Orduan, 56 zati 2, 28. Eta 18 zati 2, 9. 9 bakarrik zatitu alda 3rekin, baina 28 ez da 3ren multiploa. Egiten baditut zifra guztien batura, 2 gehi 8 11 da, eta 11 ez da 3ren multiploa. Orduan 28 ez da 3ren multiploa. Beraz, utziko nuke modu horretan emaitza. Zer gertatzen da zatiketekin? Bi zatiki zatitu nahi ditudanean, prozedura sinplea da, baina lehengo ezberdin apurtxu bat. Kasu honetan, biderkatu egiten ditugu gurutzatuta dauden zenbakiak. Esaterako, 5 bider 5 eta gurutzatuta idatziko dugu emaitza. 5 bider 5, 25. Eta 4 bider 10, modu gurutzatuan biderkatuta, 4 bider 10, eta horren emaitza gurutzatuta 40. Kasu honetan, bi zenbaki hauek dira 5en multiploak. Bata amaitzen dalako 5ean eta bestea 0an. Orduan, zati 5 eta zati 5 egin dezaket. 25 zati 5 da 5. 40 zati 5, 8. Hauxe izango litzateke emaitza simplifikatuta. Bigarren adibide bat egingo dugu. Gurutzatuta dauden zenbakiak biderkatuko ditugu. 10 bider 8, 80. Eta 6 bider 3, 18. Eukiko genuke 80 18ren. Baina biak dira biren multiploak, orduan simplifikatuko ditut apurtxu bat zenbaki hauek, eta emaitza sinpleagoa lortuko dut eta hobeto eman da orduan. 80 zati 2, 40, eta 18 zati 2, 9. 9 berriz bakarrik zatitu daiteke zati 3rekin, baina 40 ez da 3ren multiploa. Zifra guztien batura, 4 gehi 0, da 4, eta hori ez da 3ren multiploa. Orduan, utzi beharko nuke emaitza modu horretan. 40, 9ren. Zer gertatzen da zenbaki osoren bat agertzen zaigunean? Aplikatu ahal izateko ahalik eta errezen lehen aipatu dugun araua, orduan zatiki bihurtu aldugu. Eta zenbaki oso bat zatiki bihurtzeko beti jarri aldugu zati bat. Zergatik, daukagun zenbakia zati bat
beti izango du emaitza lehen geneukan zenbakia. Eta orain modu gurutzatuan egingo ditugu biderketak. Bat bider lau, lau. Eta bat bider zortzi, zortzi. Kasu honetan, zenbaki biak ikusten ditut holan begi bistan daude lauren multiploak direla. Orduan zati lau eta zati lau egin aldut. Orduan lau zati lau berdin bat eta zortzi zati lau berdin bi. Orduan emaitza izango litzateke erdi bat. Zer gertatzen bada lau zati zortzi uzten badut? Hombre, ez dago txarto, baina hobeto sinplifikatzen badugu eta txukunago ematen dugu erantzuna.